La vida que suena. Radio Popular. Herri Irratia. Si estás cerca, o sea, a un par de pasos de aquí, 900 onda media. ¡Bacalao, bacalao, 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 bacalao de Toquero! ¡Bacalao, bacalao, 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 bacalao de Toquero! Ya me fui dando cuenta desde muy pequeño lo que era eso de la separación de clases. Herri Irratia zuekin. Te acompaña Radio Popular. Cuando el señor Ye lo vio, huyó asustado y casi se volvió loco. Al fin y al cabo, el Parlamento es el espacio natural para discutir ideas que conciernen al bienestar de la sociedad vasca. O sea, el orgullo de ser del Atleti es lo más grande. O sea, si se pudiera, si hubiera una máquina de medir orgullo... ¡Corta, corta! Bizkaia Irratia, nire ustez urte luzeetako lanaren emaitza izan da. Bizkaia Irratia, bai, egun on. Egun on, Mikel. Bai, egun on. A ber, hemen Belen Durangotik Durangora noie. Ia, ba. Jose Luis Bilbao aldun nagusiak inauguratu ditu Markina Semeingo arrastegia eta udaletxea. Batzar aretoa eta ekonomia arloa lehenengo solairuan jarri ditue. Eta bigarrenean izango da alkatetzea. Hemen esku inozentea dabil, ekin dakin dakin dakin. Bizkaia Irratia. Gol, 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 gol! Gol! Hau da, hau! 11 ikustekoa jaio gara! Hau naz, ni joanaz. Todo comenzó en 1959. Un grupo de jóvenes empezó a ensayar una emisora de radio en el palomar de la iglesia de San Vicente, bajo el auspicio de la parroquia, bajo el auspicio de la diócesis. El proyecto fue cuajando poco a poco y las emisiones arrancaron en 1960. Pero hubo que esperar a 1970 para que Radio Popular de Bilbao se convirtiera en una emisora comercial, en una emisora profesional. Primero en los estudios de la calle Astarloa, después en los de la calle Henao. Y por allí pasaron grandes nombres de la comunicación. Los hermanos Bacigalupe, Carlos y Alberto, José María Íñigo, Maricruz Soriano, Félix Linares, Eduardo Uriarte, José Manuel García Ayona, Ernesto Díez, Alberto López Echevarrieta, Miguel Ángel Olea, Zorione Eguilior, Pedro Mari Goicoechea, Mikel Lejarza, Javier Reino, Mari Carmen Navarro, Encarna Cebrián, Juanjo Romano y un sinfín de profesionales, algunos de los cuales luego nutrieron, Televisión Española, Euskal Telebista y casi todas las emisoras de radio de Vizcaya. En 1980, ya en los estudios actuales de Mazarredo, la emisora se asoció a la cadena COPE. Emitía en dos frecuencias, onda media y frecuencia modulada. En la modulada por las mañanas, la programación era íntegramente en euskera, bajo la marca Herri Irratia. Bueno, de hecho ya Radio Popular había sido la primera emisora en aquellos tiempos que emitió precisamente euskera en las ondas de Vizcaya. Por las tardes y las noches, música y castellano, bajo el paraguas de Popular 3 Estéreo. Uno de los grandes hitos, precisamente de la casa, fue convertir los goles del Athletic en bacalaos. Hay que situarse en el 22 de abril de 1984, entonces en el llamado Estadio Luis Casanova. El Athletic jugaba frente al Valencia y allí un jovencísimo Fede Merino tuvo el genial atrevimiento de cantar al grito de bacalao los dos goles del Athletic en aquel partido, los de Dani y Urtubi. Aquellos goles, aquellos bacalaos, dieron la victoria a los rojiblancos y desde entonces el bacalao, después con José Iragorri y hoy con Raúl Jiménez, es santo y seña de la emisora. Otro hito nació de las desavenencias, precisamente con la línea editorial de la cadena COPE. Fede Merino, ya director en ese momento, interrumpió la tertulia de Luis del Olmo tras los insultos que desde Madrid se vertieron contra el euskera y la red Ikastolas. Las relaciones es verdad que se recompusieron, pero realmente siguieron siendo tormentosas. Tanto que en 1989, Fede Merino, precisamente, viendo la situación, inició conversaciones con el gobierno vasco para convertir Herri Irratia en una emisora independiente. A pesar de que hubo un rechazo inicial, de las reticencias precisamente para la concesión de licencias y permisos, pero allí nació Irratibide, que meses después, tras la compra de los locales de Fontecha Salazar, la adquisición precisamente de equipos, el diseño de una programación y la búsqueda de apoyos institucionales para la gestión económica, empezó a emitir como Bizkaia Irratia. También, por cierto, me encargó un proyecto de emisora musical independiente que presenté el 13 de enero de 1990. Y en pocos meses echó a andar QRS, una emisora musical que tuvo, está mal que yo lo diga, pero un éxito fulgurante. Las relaciones con la COPE siguieron deteriorándose hasta que llegó la ruptura definitiva el 1 de noviembre de 1993. La diócesis incluso preguntó a los trabajadores que qué queríamos, si integrarnos en la COPE o sostener un producto independiente. A pesar de que 2/3 partes de la plantilla no querían asumir esos riesgos, se produjo la desconexión definitiva. E incluso, bueno, algunos compañeros optaron precisamente por marcharse. No solo se perdía un sólido colchón económico, sino que también hubo que sacrificar QRS, ya que su frecuencia pasó directamente a la cadena COPE. Y aún así, ese fue precisamente el momento en el que renació Radio Popular Herri Irratia. Renació la radio sin cadenas. Otro episodio, por cierto, que estuvo a punto de acabar con la emisora, fue el 8 de octubre del 2000. Nuestro centro emisor en Monte Abril quedó arrasado por un atentado. El incendio causó gravísimos daños, pero la solidaridad de otros medios y la determinación de seguir adelante nos devolvieron al final pronto a la antena. Y desde entonces, Radio Popular se ha afianzado en el dial de Vizcaya. En 2019, con Javier Onaindía y Manu Aguirre ya en la dirección, Radio Popular y Vizcaya Irratia pasamos a compartir las instalaciones de Mazarredo. Fue el arranque precisamente de otra etapa, y esta exigió un esfuerzo, no voy a engañaros, enorme, extraordinario por parte de todos los profesionales. Digitalizar las emisoras a marchas forzadas, incorporar precisamente nuevas herramientas, incluida la inteligencia artificial, y añadir la radio a los podcasts, a las redes y al móvil. Así que la misma emisora de siempre, la que empezó a soñarse en un palomar, ahora empezaba a retomar y retoma el vuelo en un modelo omnicanal para ofrecer una experiencia de usuario fluida y bidireccional en cualquier dispositivo. Entzun duzue ba, Bizkaia Irratia ez zan berez eta goizetik gabera sortu. Herri irratiko euskerazko programazioan gogor jardun ebenek emon zituen Bizkaia Irratia gaur egun dana izateko lehenengo pausoak. Inma Gallastegi, Adolfo Arejita, Pili Muñozguren, Julian Olazabalaga, Sabin Barruetabeña, Eguzki, Jesus Etxezarraga, euretariko batzuk. Garai gatzak izan ziran euskerarentzat, ez zegoan ezer euskeraz hedabideetan. Baliabideak urriak ziran, baina gogoa eta ahalegina ikaragarriak. Iturri zaharretik ur barria, beraz. Juan Mari Iraolagoitia, zuzendari zala, jaio zan Bizkaia Irratia, 1990eko urrian. Eusko Jaurlaritzaren lizentzia propioa eskuratu eta euskerazko irrati proiektuak nortasun independentea hartu eban. Fontecha y Salazar kaleko 9. zenbakian konkretuki. Ordutik aurrera, ez zan herri irratiaren barruko euskerazko programazioa izango, bere kabuz emiti duten eban irratia baino. Bizkaiko euskaldunentzat erreferentziazko komunikabide bat izatea nahi izan zan. Herritarrei urreko euskeran informazioa eta entretenimendua eskainita, beti be kristau ikuspegitik. Bizkaiko euskaldunei leiho bat zabaldu gura izan jaken, Bizkaitik, bizkaieraz eta bizkaieratik. Komunikabide bati ahotsa emoteko jaiotako irratia. Hor dago Bizkaia Irratiaren ekarpenik handienetarikoa. Euskera batuaren garapen garaian, irratiak bizkaieraren aldeko apustu sendoa egin eban. Ez hizkuntza estandarraren aurka, osotzeko ahaleginean baino, herritarren berbetara hurreratuta. Hori bai, bizkaiera jasoa edo landua erabili izan da beti, Labairuk emondako jarraibidei kasu eginda. Bizkaieraren aldeko lanean, Bizkaiko Foru Aldundia bidelagun garrantzitsua dugu. Ahaztu barik Jaurlaritza, Bizkaiko Batzar Nagusi zein udalen babes zabala. Programazioan danetarikoa, tokiko informazioa, kirola, kulturea, lehen sektorea, elizaren jarduna eta herrietako eguneroko kontuak. Euskaria bera bizitzako esparru guztietara zabaltzen joan dan heinean zabaldu dira Bizkaia Irratiak lantzen dituan arloak be. Sasoi baten kosta egiten zan kontu zehatz batzuen gaineko hizlariak topetea, gai jasoetakoak, baina gaur egun gitxiago zorionez. Entzulea da Bizkaia Irratiaren indarguneetarikoa. Etxeko eta urreko irratia izanik, tratua ur urrekoa dalako. Sarri egin izan dira bazkariak eta jaialdiak entzuleekin, une bereziak partekatzeko. Euren parte hartzea eta ekarpena ezinbestekoak dira irratiko egunerokoan. Gure babesleak dira eta beste zutabe garrantzitsu baten. Bizkaia Irratiaren bidez, bizkaierari bizi-bizirik eusten lagunduz. Denborakaz batera, garapena eta berrikuntzak izan ditu Bizkaia Irratiak be. Dorleta Alberdi, zuzendari zala, emon ziran pausoetariko batzuk. Internet heldu eta zabaltzeagaz batera, lehenengo webgunea estreinau zan eta aldi digitalari heldu jakon. Harrez gero, hedabideek orokorrean izandako bilakaera bera eduki dau Bizkaia Irratiak be. Uhin bidezko emisioari eta bere betiko izaerari eusteaz gain, gaur egun online edonondik entzuteko aukerea emoten da. Podcastak zabaltzen dira audio plataformara eta gizarte sareetan ikus-entzunezkoak be bai. Lehen entzun duzuen moduan, 2019tik sorburua izan zen Radio Popular de Bilbao, herri irratiagaz, instalazioak partekatuta, zuzendaritza bateratuan eta gaur egungo pausoak etorkizun luze eta oparo izatea itxaroten dugunak alkarregaz emoten. Vaya chapada. Aupa Galder, aupa Laura, eskerrik asko, bueno, txalo zaparra ondo merezita, eh? Laura eta Galder, dantza urbanoa egiten, eta hor Itsasargiako Lide, Nerea eta Txus txistularia izan ditugu, eta dantzaren bidez erakutsi nahi izan dugu irratiek zelako bilakaera eduki daben, ezta? Tradiziotik eta betikotik, gero beste egiteko era batzuetara pasau gara, eta dantzaren bidez horixe erakusten ahalegindu gara behintzat. Hori da, Javi, los bailes que hemos visto simbolizan un poquito el cambio en la radio, de la radio clásica a la radio actual, donde todo es posible gracias a internet, online, plataformas y demás, pero siempre respetando lo que somos, de dónde venimos y lo que seguiremos siendo. Gotzaina, agintari asko zagozi hemen, eskerrik asko hementxe egoteagaitik, erakundeetako ordezkarioi be bai, Elizbarrutiko ordezkariak hemen baita be, langileak eta makina bat lagun hementxe ikusten dugu, eskerrik asko, beste gauza batzuk alde batera itxi, eta gaur hementxe geugaz egoteagatik oso pozik gagoz eta, bueno, eta pozik eta lujoa, BBK aretoan egotea be bai, honako lekuan egotea guretzako lujoa dalako, eta gainera hemengo langileek emon deuskuezan erreztasun guztiekin. Eso es, Javi. Eskerrik asko a la sala BBK por todas las facilidades que nos ha dado para organizar este evento y eskerrik asko a todas las personas que han hecho posible este evento, que muchas de ellas están ahí sentadas con nosotros. Bueno, entzun duzu, ez da? Eta esaten gabiz, Radio Popular Bilbao herri irratiak 75 urte igaz bete zituan, eta beraz orain gagoz, ikasturtearen amaieran gagoz. Eta Bizkaia Irratiaren 35. Ikasturtearen amaieran be bai. 75 gehi 35, 100 irrati urte. Y la verdad es que Manu nos ha quedado un nombre de lo más bilbaíno, de lo más de Bilbao. Eso es, somos Bilbao, somos Vizcaya y sobre todo desde esta sencillez, desde esta humildad, es lo que hemos querido trasladar hoy. Hacer un acto en reconocimiento a todas esas personas que desde esa sencillez han hecho posible esta radio y han hecho y todos los proyectos que han conseguido, que son, la verdad, espectaculares. Zer gara, horri erantzunez, holako oroimen oroigarri batzuk egiten ahalegindu gara, eta zer gara pentsau gendunean, 1037 sari erabaki genduzan, baina lasai, kazetariak gara, laburtzen dakigu, eta beraz hainbeste ez dira ez izango, eh? Zer gara, besteak beste, eleixa gara. Sí, somos iglesia, somos sociedad, somos solidaridad. Zer gehiago, Javi? Euskera gara, kultura gara. Somos deporte, deporte, eta, barkatu, bai. Javi, somos deporte, fútbol, básquet y otras muchas disciplinas que siempre queremos visibilizar. Eta zuhaitzen bat izatekotan, aritza izango ginateke. Eta Aritz Egurrez egindako oroigarritxo batzuk hementxe daukaguz gure aitortuentzako eta Qué bakoitzari pesados, bertso. qué pesados. Bai, egia da. Gure gaurko goiburua da 100 irrati urte, baina beste bat daukagu lankideek ipinitakoa txaparik ez. Hori da. Isilduko gara. Txaparik ez, os dejamos disfrutar del acto y os presentamos a Marili de Pedro e Iker Torrescusa. Aurrera. Eskerrik asko. Somos Bilbao y Vizcaya. No lo podemos disimular ni esconder. Lo llevamos en nuestros nombres y estamos orgullosos de ello. Nos movemos a gusto por la capital y por el territorio histórico, buscando historias, noticias y testimonios de todo tipo. Bilbo eta Bizkaia gara eta gure entzuleak barik ez gara ezer. Horregatik nahi izan dugu eurak be ekitaldi honen parte izatea, besteak beste aitormen edo sari bat erabakita. Bizkaiko euren herririk gustukoena, bakotxak bere parametroak erabilita, hau da, polita izatea, bizi izateko erosoa, lasaia, zaratatsua, komunikazio onak izatea, ezer ez egotea, hain gara ezberdinak danok. La verdad es que cada uno barremos para nuestra casa y normalmente votamos y elegimos el municipio en el que vivimos. Pero la audiencia ha sido soberana y tenemos un municipio ganador. Eta gure entzuleen Bizkaiko herririk gustukoena Mungia izan da. Lo entrega Olatz Candina, en nombre de Metro Bilbao. Lo recoge la alcaldesa de Mungia, Alaitz Erkoreka. Zorionak. Aplauso. Bueno, Alaitz, jaietan zaudete eta sari honekin beste ospatzeko argudio bat. Bai, hori da, bueno, ba, zer esango dugu, ez da, harrotasun handizegaz hartzen dugun saria da, pertsonengandik datorren saria izan bere Mungialako herria, ez da, bizi kalidade handiko herria, eta, bueno, zoriontasunako herria personak egiten duguleko. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta zorionak. Eta zorionak zeueri be bai, Bizkaia Irratia eta Herri Irratiari. Eskerrik asko. Bueno, jaietan gauz, orduen, San Pedro jaietara gonbidatuta zagoze, begitu zelan nauen, hainbeste abestu eta dantzatu. Eskerrik asko. Despedimos a Olatz Candina Argazki bat y orain. a Olatz Erkoreka, alcaldesa de Mungia. Argazki bat, argazki bat. Argazki bat, mesedez. Listo. ¿Ya está? ¿Sí? Bueno, pues toca a Iker dar la bienvenida y recibir a Rosy Guarrotxena y a Beñat Gutiérrez. Os dejamos con ellos. Arratsalde on, Juan Mari Iraulagoitia, Bizkaia Irratiko lehenengo zuzendariaren izena daroa aitormen honek. Euskerearen eta bizkaieraren aldeko kontzientzia itzela eukan, lan handia egin eban, eta gaur egun horretan dabilen pertsona parea hartu gura dugu aintzat. Reconocemos hoy el trabajo y las ganas de fomentar el euskera y el euskera vizcaíno de dos personas. Una de ellas, además, formó parte de la programación en euskera de Radio Popular de Bilbao, Herri Irratia. Es lingüista, filólogo, divulgador. Labairuko zuzendari ohia, euskaltzaina, bilbotar argi, hizkuntzaren aberriko bizilaguna, urreko pertsonea irratietan, zalantza argitzailea eta eragilea, eta gaur egun birala Bizkaia Irratiko gizarte sareetan. La otra persona a la que reconocemos hoy también se mueve muy bien en las redes, es Janire Atxurra, aulestiarra, joven creadora de contenido en euskera y además dio el salto conscientemente del castellano al euskera en las redes sociales y ha conseguido miles de seguidoras y seguidores. Akademikoa eta formala bata, naturala eta bapatekoa bestea. Konexioa gazteekin, biak beharrezkoak. Entrega estos reconocimientos Ibone Bengoetxea, vicelehendakari y consejera de Cultura y Política Lingüística del Gobierno vasco. Datozela jasotera Adolfo Arejita Oñarte Etxebarria eta Janire Atxurra Lekanda. Adolfo, gaur be adi egongo zara segurutik, ez da? Geure euskera hobetzen tartetxorako zeu zer, atarateko igual. Bakarrik esan, 2016an hasi ginela, euskera hobetzen honegaz, Ainhoa Larrazabal, Libe Agirre eta Rosi Guarrotxena, solaskide, asteroko programa bat, 4, 5, 6 puntu aste bakotxean, gai diferenteak, gramatika, esaerak, lokuzioak, hobekuntzak, akatzak, pixka bat danerik, hizkuntzaren lexikoa, da edukia, lehen edukia eskaini, hori izan da nire ahalegina. Da eskertu nahi ditut batez be, baditugulako laguntzaile oso finak, entzule oso zorrotzak, soliak eta gero guri edukia dakarzkuenak, gero geuke garatzeko, gogoetatzeko eta batez be emoteko, ezta. Nik eskertu nahi dut elkarlan hori, talde lan hori, eta irratiari esan, zelan 74an bego nintzen hasierako zer horretan, irautea dala irabaztea. Janire, prest dekozu gaurko historia? Jo, ba, beitu gaur, gauza asko nahi eta ez esan, da gero bat be ez dot esaten. Orduan esan, ba, bihotzetik engo berba, ze hori da ni beti enjotana. Da euskera, ze hori da nire bihotzen dagoena. Lehenengo eta bat eskerrik asko, benetan garrantzitsu emotiarren benetan garrantzitsu dana, ze askok pentsetogu eiko egunak ez dabela balixo, ez da, nok entzungo nau, nok ikusiko nau, zetako nabil hau egiten. Batzutan autosabotea egiten gara ikusten, ez duguna ikusten, da esatot, jo, eskerrik asko garrantzitsu emoti gaitik, benetan garrantzitsu dekonari. Orduan, zuek oso beharrezku zarie, gu oso beharrezku gara, da eskerrik asko bihotzez. Ibone, euskeraren aitortza emotea tokau jatzu, egokitu jatzu gaurkoan, euskararen ganeko sailburua be, euskara politika sailburua be bazara, zelango ekarpena egiten deutze Adolfo eta Janiren moduko pertsonek euskereari? Bueno, ba, irratiek bezala, ez da, eta bereziki herri irratia eta Bizkaia irratia bezala. Ba, saltzeroak dira, eta euskarak saltza behar du, konprometituak dira, eta euskarak konpromisoa behar du, konexioak egiten dituzte, bakoitzak bere lekuetatik, eta euskarak konexioetarako beharrezkoa da, eta baliozkoa da baita ere, eta hirugarrenez, ba, emozioetatik hitz egin dute, bihotzetatik hitz egin dute, eta lan egin dute bere bizitza osoan euskararen alde, eta euskarak baita ere emozio positiboak behar ditu, beraz oso ondo ordezkatzen dute euskararen beharrak eta eredugarriak dira. Eskerrik asko benetan bioi, eta eskerrik asko baita ere, ba, zuei eta zuek ordezkatzen dituzuen irratiei. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, os dejamos con Oihane Irazu y Raúl Jiménez. Bacalao, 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 bacalao. Raúl, no es el lugar. Perdón, No es. perdón. Es que llevo más de un mes sin cantar un bacalao ya y se me está haciendo largo esto. Claro. A ver si empieza ya la temporada. A ver si empieza ya la temporada. Además veo tanto aficionado del Athletic ahí que me he venido arriba. Aupa Athletic, ¿eh? Venga, vamos al grano. Somos dos emisoras que ya sabéis, somos muy de deporte, somos muy del Athletic y por eso este reconocimiento tenía que llamarse José Iragorri. El gran Jos, que es como le conocíamos todos en Radio Popular y que, por supuesto, no necesita presentación, le conoce el mundo entero y mucho más en el ámbito rojiblanco, ¿no? Que voy a decir que la sala de prensa de San Mamés lleva su nombre. Y eso es por algo, eso es porque dejó huella, eso es porque él fue el que popularizó el cántico del bacalao hasta convertirlo en lo que es hoy en día, la gran referencia de la afición zurigorri y, por supuesto, el grito de guerra de Radio Popular. Ez dago zalantzarik horretan, pozak eta buruko minak be emoten duzkuz, talde zurigorriak. Sufrimenduak be, sufrido egiten dugu eurekaz. Baina zer egingo duke eurek barik? El reconocimiento de hoy es para un jugador que lo ha dado todo por el Athletic. Solo ha vestido una camiseta, la del club de sus amores, y por eso merece formar parte del selecto grupo de los One Club Men. 11 denboraldi eta 280 partidu ofizial baino gehiago. Oso figura garrantzitsua talde zurigorrian. El reconocimiento José Iragorri es para Íñigo Lekue. No puede acompañarnos hoy en directo, pero nos ha dejado un pequeño mensaje. Bueno, lo primero de todo, Zorionak, Radio Popular eta Bizkaia Irratia, por esta andadura de 100 años, evidentemente a toda la gente que lo habéis hecho posible y los que formáis parte de esto. Y lo segundo, eskerrik asko por el cariño a través de este premio. Después de 11 años vistiendo la camiseta que todos amamos, reconocimientos de este tipo le dan un poco más de sentido a todo si cabe. Así que eskerrik asko, zorionak y un fuerte abrazo para todos. Datorrela saria emoten mesedez Unai Rementeria, B B K-ko presidentea. Aurrera. Recibe el premio en su nombre otro ex león, Andoni Goikoetxea. Bueno, Andoni, más que merecido para Íñigo Lekue, ¿no? Pues yo creo que sí, yo creo que si hay alguien que se merece esto, desde luego es Íñigo. Toda su vida en el Athletic, profesionalmente, todos le conocemos en la perfección, lo que no sé si ya le conocemos de cuando jugó de lateral izquierdo, cuando jugó de lateral derecho, porque ha jugado en múltiples posiciones, ha sido polifacético en ese sentido, ¿no? Y también jugó como central, luego en el centro del campo, y yo creo que, además creo que él ha sido el que ha dejado al fútbol, porque normalmente el fútbol es el que te deja a ti, ¿no? Y él ha dicho hasta aquí basta, y nada, pues felicitarle. Es un chapeldún, es el último excapitán que estuvo en la Gabarra. Y bueno, y le haremos entrega esto de excapitán del Atleti al otro excapitán del Atleti. Bueno. No está nada mal, no está nada mal. Una foto, por favor. Unai. Argazki bat. Listo. Eskerrik asko. Bueno, cedemos el testigo a Leire Argandoña, Íñigo Esteban. Kultura gara eta geure kultureaz harro gagoz. La cultura en sus diferentes disciplinas ocupa muchísimas horas de nuestra programación. ¿Qué seríamos sin ella? Y dentro de la cultura, ¿qué seríamos sin la música tan imprescindible dentro de la radio? También nos identifica y además defendemos con uñas y dientes cuál es nuestra música favorita. Nos gusta el heavy o nos gusta el rock and roll, otros tiran más por el reggaetón. ¿A ti qué tipo de música te gusta más? El rock, el folk, me gusta mucho. Bueno, hay mucha variedad, mucha diversidad y eso nos enriquece. Oraingoan aitormena jasoko dauan musikariak herri musikea, folka egiten dau. Betiko sustraietara eroaten gaitu, baina ikutu modernoa emon da. Eta musikea, zein euskerea, mundu guztira eroaten dauz. Esango neuke, kontinente guztietan ibili dala eta kontinente bakotxean herri askotan eta askotan. La verdad es que ha puesto chinchetas por todo el mapa mundi. En este momento está inmerso en la gira Mundua Dantzan, que va a culminar el 27 de febrero en el BEC. Aurten Korrontzi taldearen 20. urteurrena ospatzen dabiz, eta geure hurrengo aitormena, geureaz harro saria, Agus Barandiaranentzat da. Entrega el premio el alcalde de Bilbao, Juan Mari Aburto, este premio más que merecido. Eta Agus Barandiaran, mesedez. Bai, barkatu, amaitzen bazari, eskerrik asko. Agus, munduko zenbat lekutan egon zara, euskeraz kantetan? Bueno, hori izaten da lehenengo preguntia, ez? Ze askotan esaten duzue, hortik joaten zarenean zelan kantatzen zu, ingeleraz edo zelan, edo ze ulertzen dabe. Ulertu, imaginatzen dut, ez dabela ezer ulertuko, baina ja dira 22 urte munduan barna Korrontzirekin bira egiten. Urte guzti hauetan egon gara 33 herrialde desberdinetan, Vancouverren hasi eta Bombaira edo Cabo Verdera, ez dakit, esatearren, eta 1400 kontzertu edo eskaini ditugu munduan barna, ez? Asteburu honetan egon gara Malasian jotzen, Kuching izeneko leku batean, eta bertan ere euskeraz aritu gara. Eta egia esan, gero bigarren preguntea izaten da, edo galderia izaten da, gero jendeak, ze egiten du, trikitixa entzuten duenean? Ze horre jendea aurrean jartzen danean, da ze egiten du? Ba, jendeak egiten du dantza, dantza egiten du. Eta horregaitik mundua dantzan bira prestatzen gabiz, eskaintzen gabiz, eta otsailak 13an bukatuko dugu Beken, eta gonbidatuta zaudete bertan, emanaldi potoloa eskainiko dugulako, 1000 dantzari gurekin batea, eta benetan, polita izango da. Eskerrik asko, ze niretzako Bizkaia Irratia da, etxera bueltatzea beti, nere amak beti etxeko sukaldien eskatzean jartzen eban, Bizkaia Irratia, bertan ikasi nituen, triste bizi naiz eta aita jainkoa edo horrelako kantuak, bai, bai, eta bestea beste, Javirekin, Liberekin eta horrelako esatariekin. Eta gerora, beitxu, 12 edo 13 urte, Libe, zenbat urte dira ja, hasi ginela ja astero hor, gure ekitalditxoa egiten, hor segitzen dugu, eta eskerrik asko, ze etxera bueltatzea benetan be da. Eskerrik asko. Alkate jauna, no queríamos dejar pasar la oportunidad de preguntarle qué importancia tiene la cultura para Bilbao, qué importancia tiene músicos como Agus para Bilbao. Bueno, podríamos decir seguramente, sin miedo a equivocarnos, que la gran transformación de Bilbao, el inicio, es un motor cultural, ¿no? La cultura es capaz de transformar ciudades y eso es importante, pero creo que es más importante que la cultura es capaz de transformar también vidas, ¿no? La cultura hace de puente entre personas. Hoy la diversidad cultural es una riqueza en nuestras calles y la cultura puede ser puente entre personas diferentes. Así que escuchar a Korrontzi o a tantos grupos o a tantos solistas creo que hacen de Bilbao, de Vizcaya, un territorio mucho, mucho más rico. Eskerrik asko. Argazkia egingo dugu. Eta Agus, hemen zauzela, aprobetxauta, piezatxo bat eskatuko dotsugu. Jabik hori eskatu eban, eta zoze egingo dugu. Baita ere esan beharra dago, azken orduan, Itsasederreko dantzariak ere gurekin batera arituko dira, nirekin batera arituko dira, orduan beraientzako ere txalo bet, mesedez. Ba, harto, eskerrik asko. Eskerrik asko. Somos muy pesados todos. Bueno, autortza honen izenean, bertan ikusten da jasoteko lan handia egin behar dala, dana emon eta izerdi asko bota. El deporte femenino sigue creciendo sin parar en todas sus modalidades, además, lo cual nos hace enormemente felices. La pelota a mano, por ejemplo, hasta hace no mucho, era un deporte eminentemente masculino, pero por suerte eso está cambiando. Ha emergido un grupo de chicas pelotaris que está dando un gran espectáculo por todos los frontones. Laukiztarra, gaztea, 18 urte baino ez, txikitan hasi zan pelotan eta ia-ia berak jotako pelotak baino abiadura biziagoan doa gorantz. Combina colocación, potencia y madurez técnica. Eta horrexegaitik irabazten ditu txapelketa guztiak aspaldion. Eta datorrela saria emotera, Amaia del Campo, Barakaldoko alkatea, mesedez. Nuestra txapeldun en pelota a mano es Enara Gaminde. Bueno, Enara, zelan zagoz eta konta iguzu, epe laburrean, zer daukazu hor, uda honetan? Bueno, ba, ondo, ez da, bueno, lehenik eta behin, ba, eskerrak emon, ba, sari honegatik, azkenean, ba, bueno, urtean zehar eta azken aldien egindako lanean, ba, bueno, goraipen bat da, eta, bueno, eskerrak emon, eta, bueno, ba, orain uda, ba, hemen ez dago deskantzurik, eta orain be, ba, hainbat txapelketa dekoguz, orain, bueno, Plaza Andreak, dator, eta hemen emongo dala, ba, hori, partidu danak, eta, bueno, ia, ba, papel on bat egiten badugun, eta txapela irabazteko aukera dekogun. Ederto, orduan, oporrik ez dekozuz? Ez, hau, urte osoan zehar, lanean gabiz, eta, bueno, gozatzen dugun bitartean, pozik. Foto, por favor. Eskerrik asko, bioi. Eta orain, Raúl, ba, deitu Izaskun Iturrizar eta Javi Garciari. Cuando hablamos de, te pones a pensar, ¿no? Y cuando hablamos casi siempre de empresa, siempre nos vienen a la cabeza, las grandes compañías multinacionales, las fábricas compuestas por muchísimas personas, trabajadoras y no tanto las pequeñas y medianas que abundan a nuestro alrededor y que tan importantes son en nuestro entorno y en nuestro tejido empresarial. Eta guretzako, irrati hontzako oso oso garrantzitsuak gure babesle gehienak era hortakoak zarielako. Era hortako zereginetan, parkatu, dabiltzanak enpresa txiki eta ertainak, tabernak, denda, jatetxe eta etxeko negozio be baite. Hoy queremos reconocer y agradecer, la colaboración de todas esas empresas que nos ayudan a ir, tirando para adelante cada día y tantos años, y vamos a centrándonos en aquellas empresas que nos llevan acompañando, durante muchísimos años. En el caso de Radio Popular Herri Irratia, Indupyme, especialistas en rehabilitaciones integrales y conservación de edificios. Bizkaia Irratiaren kasuan, Amuriza teilatuak, espezialistak egurrezko teilatuetan. Eta Eta datorrela mesedez oroigarri emoten, Aitor Argote, Mercabilbaoko gerente jauna. Etorri zaite mesedez, gora. Suben en representación de Indupyme su fundador Roberto Méndez y de Amuriza Teilatuak, Ibon Amuriza. Eskerrik asko bioi. Eskerrik asko, Aitor. Contadnos cuál ha sido un poquito el éxito de vuestras empresas para estar ahí tantos años, aparte de anunciaros en Radio Popular Herri Irratia y Bizkaia Irratia. Bueno, somos una empresa pequeña, familiar, que fundó mi padre y continuamos los hijos. Y llevamos desde el 95 aproximadamente en Bizkaia Irratia. Más o menos. Eskerrik asko, Ibon. Vale. Bueno, yo soy Roberto Méndez. Yo he fundado una empresa que se llama Indupyme. Nos dedicamos en lo que habéis dicho vosotros. Independientemente de esto, nosotros empezamos a funcionar con el tema naval, de hacer barcos en la naval, Zamakona, en todos los sitios de aquí. Y ahora seguimos también haciendo, aparte de lo que tú has comentado, seguimos haciendo pintura industrial, de aplicación de pintura industrial con nuevos métodos que tenemos aquí en Euskadi y fuera de Euskadi. Eskerrik asko. Zuri. Eskerrik asko bioi eta zeuen jarrekoetara joan zaitezen mesedez. Orain testigu eta mikrofonoa Cristina Maestro eta Gontzal Galaneri argazkiaren ondoren. Datozela Cristina Maestro eta Gontzal Galan, txalo bateaz, txalo bero bateaz hartu diguzan. Bueno, pues ya vamos a por el sprint final, por lo que vemos en la mesa. Yo quería recordar, bueno, mejor no recuerdo lo que voy a decir, es apabullante. Vivimos tiempos que no solo son raros, sino que son malos. Hay conflictos, guerras genocidas, amenazas constantes, es mejor casi que no siga por ahí. Pero bueno, podíamos pensar que ahora está ganando la mala intención. Pero vamos a ver el cuadro completo. Nos echamos hacia atrás, una mirada de dron, aunque sea, y vemos que hay muchísimas personas estupendas en todo el mundo. Si no, este planeta no hay ley de la gravedad que lo pudiera sostener. ¿Qué ocurre con esa gente? Que son extremadamente discretas. Bai, azken finean, bihotz oneko jente asko dago munduan, makina bat pertsona dagoz, era batera, modu batera edo bestera, mundu hobea egiten laguntzen dabenak azkenean. Eta geure hurrengo sarituak holakoxeak dira Ondarroako bikotea, kasu honetan umeen urgentziazko harrera familia. Hau da, euren familia biologikoekin egon ezin diran umeak hartzen ditue euren etxean aldi baterako. Ze gero ume horrentzako behin betiko familiak bilatzen dira eta momentu horretara arte, euren etxean, kasu honetan euren etxean dagoz umeak horrek dakarren meritu guztiagaz, Cris. Bueno, os propongo una línea de pensamiento, esa que comienza en un día en el que de repente nos planteamos la posibilidad de acoger un niño, una niña en nuestra casa, en nuestra familia. Bueno, comenzamos a pensar y enseguida lo terminamos, porque del principio pasamos al final, ese momento en el que llegará la separación. Nos lo imaginamos y pensamos, esto no es para mí, acabaría con mi corazón, está claro. Pero ¿qué ocurre durante todo ese medio tiempo o tiempo que está en el medio donde hay una convivencia estupenda? Si siguiéramos tirando de ese hilo de pensamiento, seguro que llegamos al punto donde nos encontraríamos con Pilar y con Carlos, y con mucha gente como ellos. Bueno, ellos acogen verdaderamente, disfrutan de esa convivencia y cuando llega ese momento de separarse, resulta que continúan siendo familia. Bueno, yo creo que estas decisiones, bonitas decisiones de vida, hay que reconocerlas y eso vamos a hacer esta tarde. Nos va a ayudar a entregar este premio, Elizabeth Etxanobe, que es la diputada general de Vizcaya, que estará por aquí. Hortxe, eta esan dugunez, merezi daben aitormena jasoko dabe Pilar Urruzunok eta Carlos Fraile. Bueno, Pilar, Carlos, umeak zeuen etxetik pasetan dira, gero, alde egiten dabe edo itxi egiten dabe, behin betiko familia topetan dabenean, baina zeuokaz harremana modu batean edo bestean ez da mantendu egiten dabe. Ba, bai. Adibidez, ontxe kanpun, osea, amtxeko goazela etorri da umetxu bat, geuri sorpresi emotea. Ba, beran gurasok esan nahi, esan zen, ametxe gatozela, eta nahi ban dugu ikusi, musu bat emoteko. Orduan, eskerrik asko nahi zau emon, gure umik hartzen dabe gurasuai, posible etxen dabelako gerokun segimento bat eta lagatezkulako ikusten, geu nahi daunin, ero, bueno, aldabenin. Eta hau, eskerrik asko nahi osea, nahi zet emon geure umiai. Osea, azkanin, hemengo historixi, azkanin euratiz, hemengo historixin parte, eurak ez dabela nahitxe, baina diz importantienak. Azkanin euratizelako, bai, honen mundun merezi dabenak gehienak, bale? Be, bai, barkatu, animateko, hemen zazenak animateko, Ba, hartzeko horrelako umeak beste hasiera hobeagoa behar dutelako, beste aukera hobeagoak behar dituztelako bere bizitzan ondo hasteko. Eta desiaten zazenak eta gazenak maitxasune, kondizioi baiko maitxasune hartzeko eta emoteko, presenta edo ez dakit zer. Merezi dute. Merezi dabe, bale? Eskerrik asko. Sí, un momentito. Sí, que le quería preguntarle o comentar con Elizabeth que ellos dirán, es nuestra vida muy normal, normalísima, pero yo creo que estas decisiones hay que resaltarlas porque nos alejan muchísimo de ese individualismo al que como sociedad estamos suscritos desde hace ya demasiado tiempo, ¿no? Yo creo que son ellos y familias como ellos, ¿no? Familias de acogida, los verdaderos tesoros de la sociedad vizcaína. No hay dinero ni reconocimiento suficiente para la labor que hacen. Y lo que necesitamos es, y quiero aprovechar el micrófono y esta oportunidad para hacer un llamamiento, necesitamos familias de acogida. No os podéis imaginar lo que supone en la vida de esos niños, esas niñas, que tengan un lugar, una familia que les dé una oportunidad, que les dé cariño, que les dé seguridad, a veces en situaciones que pueden parecer lejanas, pero que pueden pasar, muy cerca de nosotros, ¿no? Ez dago, zuek zarie Bizkaiko altxorrik preziatuena, zuek eta gure umiek eta gure etorkizuna. Osea que eskerrik asko. Eskerrik asko danoi, eta orain bai, azken aitormena emoteko prest daukaguz Juanma Jubera eta Esti Ortega. Somos Iglesia. El Obispado de Bilbao puso en marcha las emisoras diocesanas, Bizkaia Irratia y Herri Irratia Radio Popular, y sigue apoyándolas en su labor social, evangelizadora y de difusión de la doctrina cristiana. Kristau balioak zabaltzeko sortu ziren eta horretan gabiltza gaur egun be. Balio horien bidez mundu hobeago bat eraikitzeko ahaleginean. Eta ahalegin hori oso nabarmena da aitortza jasoko duen hurrengo erakundean, Caritas Bizkaia. ¿Qué os vamos a contar de Caritas Vizcaya, una entidad de diócesis, del obispado, de acción social, caritativa de la iglesia local, dedicada a acompañar, a abrazar, a escuchar a personas y familias en situación de vulnerabilidad mediante distintos proyectos, distintos programas y siempre, y es muy importante, con el apoyo desde la gratuidad del voluntariado. Iaz 11.000 pertsona ingururi lagundu zioten, 11.000 bizimodu hobetu zituen, aurten beteko ditu Caritas Bizkaiak 70 urte. Este año están de aniversario, cumplen nada más y nada menos que 70 años y esperan celebrarlo con todos nosotros en el mes de noviembre. Entrega este reconocimiento el obispo de Bilbao, don Joseba Segura. Lo recogen por parte de Caritas Vizcaya, Mavi Laiseca, coordinadora general de Caritas Vizcaya, y también Vita Mesina, voluntaria de la entidad. Bueno, Mavi, me gustaría hacerte una pregunta. Son 70 años los que cumple ya Caritas Vizcaya. Con toda vuestra trayectoria, con toda la experiencia que atesoráis, ¿qué nos pedís al resto? ¿Qué nos pedís como sociedad? ¿Qué os pedimos? Pues dos cosas. Vamos a... Lo traía apuntado para no... Pues, ¿qué le pediríamos a la sociedad? ¿Qué nos pedimos también como sociedad? Pues primero, que no nos acostumbremos al dolor, que el sufrimiento nos siga doliendo, que no miremos hacia otro lado, que hagamos realidad eso del buen samaritano, que de camino ve a una persona malherida e interrumpe su viaje para acercarse, conocer, escuchar. Es lo que han hecho las más de 1.800 personas voluntarias, como Vita. Han interrumpido su quehacer cotidiano para acompañar y tratar de curar las heridas de muchas personas. Curar, pero también defender la dignidad, reclamar derechos reales para todas las personas, denunciar las injusticias. La segunda cosa sería que no nos conformemos. El reciente informe FOESSA nos decía que en Euskadi no hay grandes porcentajes de pobreza extrema. Esa es muy buena noticia. Sin embargo, el porcentaje de familias en situación de precariedad ha aumentado mucho. La precariedad no es buena noticia. Prekaritatea ez da berri ona. Son familias que no saben si podrán mantener su vivienda, muchas veces una habitación, que temen perder el empleo, que no ponen la calefacción para que el coste del suministro no aumente, que quizá no puedan pagar la excursión del colegio de los menores. No nos acostumbremos. Las personas no fallan, falla el sistema. Pertsonek ez dute huts egiten, sistemak huts egiten du. Bai, Mavi, eskerrik asko. Vamos a hacerle dos preguntas al obispo de Bilbao, don Joseba Segura. La primera es evidente, la importancia de este acto con tanta gente reuniendo y reunidas aquí, celebrando estos 65 años de Herri Irratia Radio Popular y los 35 años de Bizkaia Irratia. Pues primero agradecer la ocurrencia de los que se le ha ocurrido sumar 100 ahora, porque eso nos permite a todos y a mí mismo tener la oportunidad también de compartir con todos vosotros todos los premios, todo lo que habéis vivido, la importancia enorme que tiene esta radio, que primero fue la radio sin cadenas, por eso de la desconexión, y ahora es la radio que quiere ser abierta, radio sin fronteras, con lo que significa también como desafío y como horizonte para una sociedad que está cambiando y que tiene que, al mismo tiempo, ser fiel a sus raíces, pero abrirse también a cosas nuevas. Es un momento emotivo el que estamos viviendo desde el principio hasta el final, seguro, pero seguro también que todas las personas que estamos aquí y que estáis representando a nuestra diócesis vais a tener otro momento muy, muy emotivo. El premio es Ángel Mario Unzueta Saria. Es un referente en nuestra diócesis, lo ha sido y lo sigue siendo y lo seguirá siendo. Angel Mari aparteko pertsonia zen. Lagunaren laguna eta fededun zintzoa. Un hombre que fue referente para mí porque era un poco mayor cuando yo entré al seminario y que, bueno, pues siempre ha estado ahí, ¿no? Con responsabilidades en la diócesis, inspirando también ese amor por la tradición, por el euskera, ese amor también por todo lo que es esta sociedad de Vizcaya, a la que la radio ha servido con tanta dedicación y con tanto acierto a lo largo de tantos años. Y por eso mismo, a mí me parece, vamos, muy, muy justo que efectivamente Ángel Mari tenga el nombre, haya dado el nombre a este premio y que lo haya recibido también Cáritas justo en ese momento en el que coincide que tenemos también aniversario importante de 70 años. Y una última pregunta, presente y futuro de las radios diocesanas, de Bizkaia Irratia y de Herri Irratia Radio Popular, en este mundo también complejo tecnológico, donde necesariamente nos tenemos que adaptar porque no hay marcha atrás. La radio yo creo que ha encontrado su voz, que ha encontrado su sitio, que ha encontrado su reconocimiento en un momento en el que tantas cosas están cambiando, en el que hay desafíos importantísimos para la comunicación, en que la comunicación está súper saturada. Sin embargo, en Vizcaya no solamente ha conseguido llegar hasta aquí, sino que tiene también un futuro y, desde luego, aunque no tengan grandes cadenas detrás, aunque no tengan grandes medios de publicidad oficial o lo que sea, tienen ciertamente el apoyo de la institución, especialmente en el tema del Bizkaieraz, que es muy, muy importante. Bizkaia en Bizkaieraz, Bizkaia osora. Y yo creo que eso lo vamos a seguir defendiendo, aunque efectivamente aquella iglesia que era euskaldun 100% en ese momento ya no existe. Existe, digamos, una iglesia que está en cambio profundo, pero ciertamente en lo que se refiere al apoyo que va a recibir desde la institución, al apoyo que va a recibir desde la iglesia diocesana, va a ser total como ha venido siendo ahora. Y creo que algunos también me han dicho que efectivamente lo llamativo es que prácticamente no teníamos ni consignas, y que la Iglesia ha ejercido toda su responsabilidad y ha desarrollado todo su trabajo en libertad. Y a uno le puede sorprender, ¿no? Pero creo que ha sido así y en lo que se refiere a mí, desde luego, va a seguir siendo así. Y si me permites, ba, holan ba amaitzeko Angel Mari gogoan, berak sarri erabilten eban galdera bat, botako dizuet guztioi. Haren galderaz, akordatzen zarie batzuk, galdera zen onenak eta erantzuna zen geu. A ber, danok batera. Onenak, ederto, eskerrik asko. Agur. Muchas gracias a Joseba Segura, obispo de Bilbao, por sus palabras y también gracias a Mavi Laiseca desde Cáritas Vizcaya. Y nada más, la foto. Muy bien, eskerrik asko. Bueno, Juanma, pues parece que la mesa de galardones está vacía, así que ahora, si te parece, os propongo un poquito de diversión. ¿Te apetece? Me apetece. Muy bien, pues zuekin oholtza honetan, Thor Magoa. Eskerrik asko, eskerrik asko. Arratsaldeon. Os voy a hipnotizar. A palo seco, eh? Denok erdira begira, laster, mundu arraro batean sartuko zarete, hipnosiaren munduan, igual veis cosas raras, un unicornio que vuela, iratxo bat hemendik ibiltzen, igual veis que mi cabeza se hace grande, bueno, alguna cosa. Denok erdira begira, y yo voy a hacer una cuenta regresiva. 10, 9, 8, 7, 6, seguimos mirando al centro, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Miradme la cabeza. Pues sí, cada día más grande. Bueno, orain bai, hasiko gara magia pixka batekin, bai. No, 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 tarde, tarde, tarde. Bueno, plazer bat da niretzako hemen egotea, ni gogoratzen dut txikia nintzanean Jose Iragorriren bakalauak entzuten ebazala, eta jende askok ez daki, hay mucha gente que no sabe, pero Ángel Mari Unzueta era el padrino de mi hermano pequeño. Ahí lo dejo. Bai. Bueno, magia pixka bat egiteko, argi sala mesedez, un poco de luz de sala, porque me va a ayudar alguien a hacer un poco de magia. Os voy a decir una cosa. Por mucho que no me miréis, yo os veo, ¿vale? No hace falta que me miréis. Bueno, umeren bat al dago hortik? ¿Hay algún niño o niña que quiera hacer magia? Bai? Hortik al dago? Bai, etorriko zara? Vale. A tope. Ez dakit hau irekita dagoen. Hemendik, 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 bai. Zein da zure izena? Nora, eskerrik asko, Nora. Vais a tener que aplaudir otra vez, o sea que... Txalo bero bat, Norarentzako! Kaixo, Nora, eskerrik asko. Nora, zuk magia egiten badakizu? Ez. Vale, nirekin egingo zu, vale? Tranquila, que yo controlo, para eso he venido, bai? Nora, eres valiente? Bai. Bai? Ausarta? Bai? Hori behar da, ze egingo dugu magia arriskutsua, baina ez da izango arriskutsua niretzako, vale? Vale, para ti, sí. Gomatxoa kenduko diogu barajari, jarri horrela eskua mesedez Nora, oso ondo, zeurearekin batera, hortxe neure gomatxoa, hartu orain kartak, pokerreko kartak, begiratu normalak direla, que no son todas iguales, que no están pegadas, que no tienen cosas raras. Vale? Nahasi pixkat kartak, Nora? Nahasi, mezcla, baraja, vale? O haz eso, oso ondo. Eta nahi duzunean geldi. Oso ondo, Nora, zer egingo dugu? Hartuko duzu karta bat, zuk nahi duzuna, la ves bien, se la enseñas a todos y todas, te acercas un poco si quieres, a mí no me la enseñes, ez esan ezebez, no me deis pistas, no necesito, y luego con esa carta escribirás tu nombre. Pero lo más importante, de momento, la ves bien y la enseñas a todos, ¿vale? Para que recuerdes. Nahi duzuna hartu Nora? Oso ondo? Begiratu ondo karta Nora? Erakutsi denori, zuek iso? Ikusten al da? Bai? Oso ondo. Denok? Nora, tapatu karta horrela gorputzaren kontra, ez dut ikusi nahi? Badago? Bale, Nora, zer egingo dugu? Kartak pasatzen joango naz, zuk esango duzu, geldi! Eta hor jarriko dugu zeure karta, bale? Nahi duzunean? Geldi. Geldi, hortxe, jarri hor buruz behera, ez daitela ikusi, oso ondo, listo. Ta, ai, Nora! El nombre! Ez duzu izena jarri? Ez. Vale, fallo mío, perdona, Volvemos a empezar, se me ha olvidado, a veces se me va la olla, coge así. Hay que poner... Oso ondo. Agradezco que la tapes, Nora, pero ya sé cuál es, eh? Jarri hor Nora, zure izena parte txurian, beltzean ez da ikusiko, así que, pues entre los huecos, bai? Porque has cogido una muy, muy negra, bai? Oso ondo, ekarri hauxe, putz egin pixkatxu bat xikatzeko Nora, hori da, eta erakutsi mesedez jendeari nola jarri duzun hor zure izena. Bueno, hor goiko partean, 8 de picas Noraren izenarekin. Nora, ibiliko gara hementxe, zer egingo dugu? Kartak erortzen jarriko ditut. Zuk geldi esango duzu, geldituko naz, eta hor jarriko dugu karta, bale? Animo, Nora, denok entzuteko, eh? Animo, venga. Geldi. Bueno. Bai, bueno. Vale, fallo mío, bai, animo, Nora. Geldi. Bueno, <laughs> erdian, bai, Nora? Animo, Noa, bale. Goazen, Nora. Geldi. Eso se llama hacer una finta, bai? <laughs> Animo, Nora. Geldi. Oso ondo, Nora. A la primera, eh? <laughs> Qué guai. Zer egingo dugu, Nora? Beitu zelako inteligentzia dagoen magiaren atzean, eh? Nahasketak egingo ditugu, mozketak eta abar, baina Noraren kartak zer dauka diferentea? Izena. Eta izena du, idatzi duelako, como ha escrito el nombre, tiene más tinta. La única carta de toda la baraja que tiene un poquito más de tinta y todo. Por eso pesa más. Y gracias a eso se puede encontrar. Parece una tontería, y lo es, pero sale. Begiratu ez dagoela ezer kutxaren barruan, Nora? Oso ondo, dena barruan sartuko dugulako, ze hau arriskutsua izango da. Valientea zara, Nora? Bai. Bai, perfecto. <laughs> Déjame la goma. Ze jarriko dugu ingurutik, modu apur bat arraro batean, horrela, ze orain nahiz eta nik kutxa zabaldu nahi, horrela, ezin da, gomatxua dago bitartean. Horrela eskua, oso ondo, bestea gainean, en plan sándwich, eta karta aurkitzeko, hau erabiliko dut. ¿Todo bien? <laughs> Alguno se preguntará, ¿este tío ha entrado a la sala BBK con un cuchillo? <laughs> Bai. Nik hemen jarriko dut labana, barruan sartuko dut. Zure karta, bilatu, aurkitzen noan zulatu, eta atera, bale? Bai. Bale? Bat, bi, eta galdera bat, Nora, <laughs> galdera bat. ¿Con qué mano escribes? Con la zurda. ¿Con la zurda? ¿Con esta? Sí. Vale. <laughs> Bat, bi, eta hau ez dut egingo, bale, Nora? Me das miedo, Nora. <laughs> Baina hori ez dugu egingo, bale? <laughs> Erabiliko dugu tarteko zeo zer, bale? Hau kendu ahal dugu nahi baduzu, utziko dugu atzean, bai? Eta erabiliko dugu tarteko zeo zer, beitu, paperezko poltsa bat. Eta ikusiko duzun moduan, hemen barruan ez dago ezer, bai? Konprobatu ez dagoela ezer ez barruen, burua ez sartu ze bestela apurtuko da, baina erabiliko dugu, dana, hauxe, barruan sartuko dugu, horrela, eta ikutu ahal dozu, azkenengo momentura arte, hortxe dagoela kutxatxua, bai? Eta hau arriskutsua egiteko, labana neuk erabiliko dut, hemen kontzentrazioa behar da, beraz, hemendik aurrera, denak isilik. Tengo buena puntería, eh? Hau arriskutsua da. A ver, no es peligroso, pero da tensión. Ezkerreko eskuarekin horrela, Nora? Geldi, geldi egongo zara, lo más quieto que has estado en toda tu vida, ¿vale? Eso es lo más quieto que has estado en tu vida, ¿no? Has vivido a lo loco, Nora? Hortxe, zer egingo dut? Nere eskua zuen begia baino azkarragoa da, eta zuek piperrik ere ikusi barik, sin que veáis nada, lo que voy a hacer es, voy a quitar el cuchillo, abro la bolsa, meto la mano, quito la goma, abro la caja, saco todas las cartas, de todas las cartas busco tu carta, meto todas las cartas dentro de la caja, menos la tuya, cierro la caja, pongo la goma por fuera, todo dentro, tu carta en la mitad y con el cuchillo zasca. Pero esto, aquí. Esto zuek piperrik ere ikusiko. Bagoaz, bat, bi, eta hiru. Flipas. No se lo creen. ¿Has notado algo, Nora? ¿No? ¿Que se te cansa el brazo? ¿Tampoco? <laughs> Vale, hartu fuerte labana, eh? Ia ondo egin dugun. Bat, bi, eta hiru. Geldi hor, Nora, geldi hor, poltsan barruan kutxa itxita gomatxoa kanpotik dagoela, eta karta hau ez da edozein karta, munduan dagoen Noraren karta bakarra. Bai, ez da, Nora? Hau zutzako oparia, eta Nora? Eskerrik asko, hementxe geldi, ze bukatzeko gauza bat egingo dugu, bale? Bukatzeko, denon artean. Beraz, sacad por favor todos el móvil. Hori da. Zu zaude hemen notaria bezala, bale? Dena behar bezala gertatzen dela, tranpa barik, bale? Laguntzaile fina izango zara. Saiatuko gara, zenbaki potolo bat lortzen. Vamos a intentar conectar con la mente colmena. ¿Sabéis lo que es la mente colmena? Os lo voy a contar igual. Es cuando un grupo de individuos juntan sus mentes y son capaces de pensar como una sola mente. Por eso se llama la mente colmena, porque es algo que se les atribuye a las abejas, por ejemplo. Lo vamos a hacer entre todos. Adibidez, zu, sí, el que se le ha cambiado la cara, sí, tú. Hortik, dime un número de 3 cifras, dímelas de una en una para que... Ah, no sé si he dicho que abráis la calculadora, ¿os he dicho eso? ¿No? Vale, se me ha olvidado. Pues abrís la calculadora. Vale, pues ondo. Me dices un número de 3 cifras, de uno en uno, para que sea fácil. Por ejemplo, 1, 2, 3. 1, 0, 0. Por ejemplo, 1, 2, 3. Vale, vale, 1, 0, 0, vale? Markatu mesedez guztiok, telefonoan, 1, 0, 0. Va bien, Nora? Eso es bueno, ¿eh? Batuketa egingo dugu. Sumamos otro número de 3 cifras, adibidez. Zu zeu, vale? Hiru zifratako beste zenbaki bat. 3, 2, 7. 3, 2, 7. Ondo? Bai. Qué guay, Nora. Eman berdineri. ¿Os ha dado 4, 2, 7? Vale, tranquilos, ¿eh? Con calculadora, bai. Erreza, erreza, bai. Adibidez, zu zeu, tú. Desde ahí. Vamos a hacer ahora una multiplicación. Multiplicamos. Y te voy a pedir un número un poco más grande ya para complicarlo, de 5 cifras. Para no liarnos, como es de 5 cifras, primero me dices 2 y luego 3. ¿Vale? 1, 2. Apuntar, ¿eh? A tope, ¿eh? 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 427 por 1, 2, 3, 4, 5. Eman berdineri, ¿os ha dado 5, 2, 7, 1, 3, 1, 5? Ondo goaz. Batuketa bat. A lo loco. Hemendik, ezkerretik adibidez. Tú mismo, sí. ¿Cómo te llamas? Richard. Sí, va a salir, va a salir. Richard, dime un número de 9 cifras. Eso sí, para que no nos liemos, de 3 en 3, ¿vale? ¡Ánimo, Richard! 4, 1, 7, batuketa, ezta? 3, 2, 0, 5, 9, 1, 5, 9, 1. Por si acaso, 4, 1, 7, 3, 2, 0, 5, 9, 1, ezta? Eman berdineri, os ha dado 4, 2, 2, 5, 9, 1, 9, 0, 6. ¿Vamos bien? Azkenengo zenbakia. Kenketa bat, una resta. Último número. Nora, lo vas a hacer tú. Pero para que no se piense que estamos compinchados, ¿vale? Va a ser sin pensarlo, aleatorio. Así que vas a ir dándole así números rápido hasta que salga un número, pues no sé, 7, 8, 9 cifras, uno grande, ¿vale? Nora, vete dándole así rápido sin pensar. Ahí está. Vale, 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 si no, no cabe, ¿vale? Comprueba, ¿eh? Kenketa zen, 1, 1, 6, 3, 2, 9, 9, 5, 3. Apunta tú, 1, 1, 6, 3, 2, 9, 9, 5, 3. Le damos a igual. Hartu, horrela mesedez, que lo voy a apuntar. Os ha dado, Sergio mesedez, os ha dado 3, 0, 6, 2, 6, 1, 9, 5, 3. Bai, lo voy a apuntar. Eskerrik asko, Sergio. Errepikatu, Nora, mesedez. 3, 0, 6, 2, 6, 1, 9, 5, 3. Déjame comprobarlo, por favor. 3, 0, 6, 2, 1. Pues sí, pues ha salido. Eskerrik asko. Ah, vale, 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 que no. Vuestra mente colmena lo ha entendido, lo ha hecho bien, pero no sabéis por qué. Solo hoy y ahora es posible esto, porque hoy es 30 del 6 del 26, y justo ahora son las 19:53. Bai, ez da, Nora? Bueno, ba, hauxe da nere partea, txalo beroa Norantzako, zorionak. Y ya estaría, Nora, bai, agurtu nahi baduzu, saluda si quieres. Oso ondo, Nora, eskerrik asko, eskerrik asko. Gero arte, agur. Bai. Eskerrik asko Tor Magoari, 19:53, hora de acabar. Bueno, hay un dicho que no sé si lo diré bien, ¿eh? De, si una voz te enamora, no te acerques por la emisora. Pero habéis visto que las nuestras tenemos voces maravillosas y gente maravillosa. Un aplauso para las presentadoras, presentadores, acostumbrados que estamos nosotros a estar escondidos siempre, pero hoy dando la cara eta oso ondo gainera. Eskerrik asko, bai? Aitormena jaso duzuen guztiori, mila esker, eta onartzeagatik batez be, eskerrik asko, ze guretzako ohorea da eta zuek aitormen hori onartu izana eta jaso izana. Eta hemen zagozien dan hori be, eskerrik asko, ze, bueno, guretzako ohorea da zuek egiteko eduki duzuen edozer alde batera itxi eta hemen egotea. Beraz, mila esker guzti guztioi. Manu, queremos acordarnos de todas las personas que nos ayudan a hacer la radio, de todas. Eso es. Queremos agradecer eternamente a todos los tertulianos, colaboradores, personas que hacen todos los días programas y productos para Radio Popular y para Bizkaia Irratia. La radio no sería igual sin todos vosotras y vosotros. Asko gara eta danon artean irratia egiten dugu, y esta es nuestra historia. Eleixako txori toki baten hasi zan gure historia, eta harrezkero sekula ez da eten irrati bion haria. Lehenagokoek egindakoa gaur egun be hor bizi da, ondo markauta itxi euskuen bide zuzen ta argia. Joandakoek gure bihotzetan eginda dabe habia. Erretirauek be ipini dabe gure kolore... Hau txarto doa, eh? Erretirauek be ipini dabe loratuz doan hazia. Orain bai. Gaur egungo langileen ekina hori be urre gorria. Entzule eta laguntzaileok danok gara irratia. Eskerrik asko guzti guztioi beraz. Eskerrik asko benetan. Eta gora gure irratiak. Gora. Eta orain bai, behar bada, saridun guztiok eta saria banatzen ego sarienok eta hemen argazkitxo bat aterako dugu guzti guztiok oholtzan, bai? Eta gero bai irratietako langileekin be egingo dugu Bai, argazki bat, eta honekin ez? amaitzen dugu. Bai. Eskerrik asko danori. Eskerrik asko danori.